podcastean atera dudan ondorioetako bat dela, sare bat badagoela. Naiz eta askotan ez den ikusten emakume musikarien artean asko babesten direla, geroz eta gehiago hitz egiten dutela beraien artean. Egia da, beste ondorietako badela, ez direla elkartzen nahi duten bezain beste. Baina, bueno, egia da, bakoitzak bere bizitza izan da eta musikarien bizitza jakin da nola den, zaila dela elkartzea eta kafe bat hartzea. Baina, bai esaten dutela, babesa nabaritzen dutela, elkar laguntzen direla. Eta nik uste dut podcastak ere ematen duela babes hori, eta niri ere pila bat balio dit ikusteko benetan gero barrutik errealitatea nola dagoen, naiz eta beraiek oztopoak euki eta gizarteak beraien artean lehiatzen dituen, uste dut sare hori eraikitza oso polita dela, eta ni horren parte izatea are politago. Podcasteko ondoretako bat bada gauzak aldatzen ari direla, gauzako bera doaztela, baina horrek ez du esan nahi gauzak ondo daudenik. Hau da, egia da eta gehienok uste dut nabaretu dugula, generazio berri bat sartu denez borrokatzeko gogoarekin, indar askorekin, horrek asko aldatu duela eszena, baina egia da indar hori ez litzatekela egongo aurreko belaunaldiek beraien borroka eta beraien lana egingo ez balute. Orduan, egia da, belaunaldi guztia eman behar zaizkiela eskerrak, baina eskertzen dela ere belaunaldi gazte hau indarrez etortzea, gogoarekin etortzea eta oso aldarrikatzai etortzea, beraz, aldatzen ari da, baina asko dago egiteko.